Kaixo ikasle, gogoratu debatze lehenengo mailan gaudela, lehenengo unitatea saltzen. Gauzak ordu bere neurria. Liburu honek bi osai ditu, eta hemen lehenengo osaeko teoria agertzen da. Kasu honetan, bideo honetan, laugarren adierazla salduko dugu. Gogoratu honen helburua dela, zatikien amartenen eta unekoen erlazioa ezagutzea. Zertarako adierazpen baliokideak kalkulatzeko. Gero, azterketan, adierazpen baliokideak kalkulatzea eskatuko da. Guazen, teoria, zatikitik amartarrera pasatzeko. Modu errazen, kalkulagailua erabiltzen dugu. Bat biren bada gure zatikia, hartzen dugu kalkulagailua, bat zati bi, eta irtetzen dana, 0,5. Sortzi eta bosten bada gure zatikia, modu bardinen, sortzi eta bost, eta irtetzen dana. Gogoratu, kalkulagailen dagoena, borobildu edo biribildu egin behar dela, bi xifrara, komaren ostean bi xifrara. Amartarreratik zatikira, por bat komplexuagoa da, gure amartarra 0,5 bada, hemen zatiki bat eratu behar dugu lehenengo. 0,5 bada, behingo duguna da, bost zati amar. Eta bost zati amar simplifikatuta, gogoratu simplifikatzeko, bai goikoa, bai zenbakitzaia, bai bekoa, bai izendatzaia, biak zenbaki berdinarekin zatitu behar direla. Kasu honetan, bost zati bost, bat amar zati bost, bi. Orduan geratuko zaiguna, bat biren izango da. Zatiki simplifikazioa denez, horrezten dugu. Hemen be bardin, 0,32 bada gure zatikia, eparkatu gure amartarra, 32 eunen eratuko dugu, eta gero hau simplifikatuta sortzi eta bosten. Galdera bada, zergatik hemen jartzen den amar eta hemen eun, hemen komaren ostean zifra bakarra dago, eta hemen komaren ostean bi zifra. Ondorioz hemen zati amar jarri behar da, eta hemen zati eun. Gero amartarreratik eunikora pasatzeko, 0,5 bada gure amartarra, egingo duguna da, biderreun eta portzentaiaren ikurra jarri. 0,0 zazpi bada gure amartarra, biderreun eta portzentaiaren ikurra jarri. Hori, amartarretik eunikora pasatzeko. Eta unikotik amartarrera pasatzeko, kontrakoa, hemen biderreun egin badugu, hemen zati eun. Euneko eta bost bada gure eunikoa, kentzen dutzagu ikurra, eta bost zati eun. 0,5. Zazpi bada gure ikurra, zazpi zati eun, 0,0 zazpi. Eta kentzen dutzagu ikurra, noski. Guazen hau adibideen bidez azaltzera. Hemen, adibidez, imaginatu, taula honetan amartarra jartzen diutela, 0,6. Zeran pasatzen dugu zatikira. Zatikira pasatzeko, lehenengo zatikia eratuko dugu, 6 zati amar, eta gero simplifikatuko dugu. Koratu, 6 zati amar da, komaren ostean zifra bakarra da olako. Orduan, 6 zati amar. Gero, simplifikatzen baino ez da geratzen. 6 amar, simplifikatzen dugu 6 bigaz, iru, eta ondorioz, amar be bigaz. Bost, iru bosten zatiki simplifikazioa danez, ezin danez gehiago zatitu, balan geratzen da, iru bosten. Gero, amartarreratik eunikora pasatzeko, egingo duguna, zuzenean gure amartarra, biderreun eta portzentaiaren ikurra jarri. Euniko irurogei. Kontako adibidean, eunikoa ematen badigute, euniko gehi, egingo duguna da, zuzenean, amartarrera pasatzeko, euniko gehi, eunikoaren ikurra kendu, eta hogei zati eun, 0,2. Eta eunikotik zatikira pasatzeko, barrirore zatikia eratu behar dugu, hemen, bizifra, hogei eunen. Eta simplifikatuta, geratuko jaku, bat bosten. Zatiki simplifikazioa. Hemen bi pausutan egin dut, zati amar lehenengo, zati amar, bi amarren, eta gero zati bi, bat bosten. Eta geratuko jaku, bat bosten. Hemen, beste adibide bat daukagu, kasu honetan zuzenean dana laburtzen da. Zelan, zatikitik amartarrera pasatzeko kalkulagailu erabiltzen dugun, eta amartarreratik eunikora pasatzeko biderketa, biderreun. Kontrara eunikotik amartarrera pasatzeko egiten duguna da zati eun, eta amartarreratik zatikira pasatzeko egiten duguna da zatikia sortu eta gero simplifikatu. Hemen ikusten da zelan zatikia sortzen dugun, adibidez 0,24 da, lehenengo kasuan ari gara, hementiko ona pasatzeko, 0,24 izanik egingo duguna da, 24 zati eun. Eta simplifikatu. 24 simplifikatuta, zati bi eta gero zati bi barriro, 6 hogeita bosten geratuko jaku. Zaigu.
Bai, hau izango da gure zatiki simplifikazioa. Hemen bebardin, 0,5 bada gure zatikia, bai, hemen ari gara, prozesu hau egiten, izango litzake 15 zati egun, bai, komaren osten bi zifra dago galako, hemen egun jarriko dugu. Eta gero simplifikatu, zuzenean, bostegaz, zati bost, bai goian, bai bean, bai zenbakitzailean, bai izendatzailean, 60 geratuko zaio. Eta hemen, kontuan hartuta 0,1 dela, bai, hemen bi aukera egongo litzatekez, bai, jartzea, bai, 0,1, hau da, bat 10 zuzenean, komaren osten zifra bakarra dalako, edo beste 0 bat gehitzea hemen, bai, eta jartzea 10 zati hon, berdina irtetzen da, bai, venga, eskerrik asko.